Nik eta behin jakineko nuke nazan, zer nolako balorazioa egiten dezun, lehen jardunaldi honena. Bueno, nahiko pozik gaude, azkenean lehenetik datzi bat segundura jokatu dugu, eta hor gaude borrokan ez. Datorren iganderako gaindik hor gaude irabazteko aukerekin eta horri betzen diogu. Beraz, bueno, bosgarren postuan galdituta ohorezko txandatik kanpo geratuko zaretela aurre ikus daiteke, baina hala ere irabazteko gogoarekin eta aukerekin, ezta? Noski, aukeran igual aukera gehiago ikusten dugu, bosgarren postuan geldituta, bigarren tandatik aterata, ba, irabazteko, ez? Zen, ohorezko tandan aterata, oberenekin ibiliko ginen, eta beste tandan aterata, ba, igual aizea edo zerbait lagun eduki dezakegu, eta horrekin, ba, aurrera joateko aukera. Eta bueno, Kontxako Badia oso leku berezia da zuentzako, ezta? Noski, noski, gure etxean arraunitzen dugu, eta estropada historiko bat da, eta kristongo ekin etortzen gara, irabaztea badugu, eta gozatzea bezik. Oso ondo, eskerrik asko.